Bideok etor ditzagun umiltasunez, gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruke jauna. Jainko jauna, zuri beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu honetatik zugana dituzun engrazia zure sarbitzailearentzat otoitz egiten dizugu. Zugan itxaronetan sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta emaiozu betiko zoriona. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Hobedutik, hobekorren esan zuen, hain gartzean batean ere izan, hain inguru batean, jabia balude, burdinezko estenez, berunean, eta betirako ezarriak badira. Ni badakit bere salbatzailea bizi dela, eta azkenean zutitu edara urraren gainean. Bere dagoa galdu ondoren, Adametik gabe ikusiko dut jainkoa, neorei ikusiko dut, eta ere zeleste. Hondak ezak. Piztu a Kristo. Eta nik emango dudan ogia, nire haragia da munduaren bizirako. Judutarrak eztabaidan ari ziren. Nola eman dezaiguke honek jatera bere haragia. Eta Jesusek egia ziozuet. Gizonaren semearen haragia ez baduzue jaten, eta haren ogogaretaten ez duzue bizirik zuengan. Nire haragia jaten duenak eta nire odola edaten, badu betiko bizia eta nik izuko dudura azken egunean. Nire haragia egiazko janaria da, eta nire odola egiazko edaria. Nire haragia jaten duena eta nire odola edaten, nigan dago eta ninarekan. Bizi den aitak bidali nago, eta ni aitagak bizi naiz. Era berean
zerutik jaitsitako ogia, ez zuen gurasorena bezalakoa, jan eta hilegi nahi ziren. Ogi honetatik jaten duena, betirako biziko da. Jaunak esana. Bataioan hartzen dugun oparietako bat, jagoikoak ematen dugun doaietako bat dugu fedea. Bataioan hartzen ematen zaigu, hain zuzen ere, doai handi hori. Gutako gehienok, akaso denok, txikitan ospatu izan dugu bataioa, eta txikitan jaso dugu opari hori, fedea. Oartu gabe, baina horrek ere adierazten du fedearen izaera, jainkoak egiten digun doai bat baita. Ez guk gure kabuz, edo gure adimenez, edo gure jakinduriz lor dezakegu zerbait. Egia da gero zainoak dugula, egia da gure fedea ere erikatzen saiatu beharko gerala, baina jainkoak ematen digun doaia dugu. Guretzako, sinistutzako, kristautzako, antxon izugarria. Josusek fedearen bidez, argia eman nahi dugu gure bizirako. Gure izaera, zer eran, zertarako gauden munduan, nondik nora hotzen saiatu behar dukagun, ze esan nahi duen gure existentziak, hori guztiei erantzuten dien argia da fedea. Hain zuzen ere, ulertaraziz, ez dela gure munduotako existentzia inongo zentzurik ez duen kasualitatea, baizik eta jagoiko on batek eginak erala, jagoiko on horrek maite gaituela, eta gure existentzia eman dituzela, nahi du eriotzaren ondoren ere, betireko eta earteko zoriontasuna eman guri. Hori da, fedeak gizakiari lagundu behar dira. Fede honetzeagatik pertsona bat ez da hobea izango edo txarrakoa, baina argitasun horrek, eta hori da jainkoak duena argitasun horrek guri laguntzen, gure munduotako ibilbidean, ulertuz zergatik zertarako gauden mundu honetan. Gaurkoan, gilorotan, engrazia desperitzea tokatu zaigu. Engrazia fede sakoneko emakumea izan da, fede sakonekoa. Jainkoak bataioan eman dugu opari horri, doai horri, eutxilio azken arnasetate. Berarentzako fedea argitasuna izan da, bizitzako egoera guztitan, onak, txarrak, lehorrak, pozgarriak, tristeak, denetan, eutxi izan dio bere fede horri, jainkoak emandako fede horri. Honera, berizera, gauza izan den arte, etorri izan da beti. Horren, asez eta ezak ematen dituren beti engrazia hemen. Eta pozik, gero, etxean ditzenarik, nahi izaten zuen, area komunioa eramatea, maskapeotea, eta azkeneko gara egotan, beteruko residentzien ostiradero egoteginan. Beti antxe egoten zen engrazia. Indar gutxikin, azken handiotan, justo-justoan, baina antxe egoten zen kapilatxoan, Santak Zerbilean betenun, mezetan apeatuz. Eta beti irrikerez hartzen du, beti irrikerez engrazia. Gaurkoan desperitzea tokatu zaigu, eta evangelio duzun, aukera dela izan den. Jesusek egindako promesa edarra dela. Nire aragin jaten duena, eta nire gogora edaten, badu betiko bizia. Eta nik biztuko dutura azken egunean. Askotan entzun izan du engraziak,
eta bihotzetik sinistu Jesusen egindako promesa hau. Askotan, argi du, engraziak Jesusen gorputza. Eta gaurkoan eskatzen diogu Jesusi bere bizi honen agurra. Mundu otako bizi luzeak edu engraziak. Eta orain esperoa du beste bat askoz ere luzeakoa, betierekoa. Eskatzen diogu konfiantza osoz. Maite gaituen eta egin gaituen jakoikoari. Engrazia gure segidea goiko zeru hartan artezala. Sentitu izan dezala, zoriontasuna senti dezala, eta hemen lagundu izan dezala, aldik, goitik, zerutik ere gure alde egiten senti dezala. Euskal ezagun hilaren alde, bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. zure semea salbatzaile aitortu duenak, epai jarrukizu arki dezala.
Jesu Kristo gure jauna, bitartez, jauna zuekin, ora bihotzak, eskerrak jakoiko gure jaunari, egokia bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, kankoiko alguzti dut, beti horri, Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Galuta zebilen izakia zerrori horiek birkinegatik jaio zen. Gurutzeanik, betiko heriotzatik atera gaitu, eta hilien artetik izturik, betiko bizitzan jabe egin. Horregatik, aingero eta goiekin eta zeruko talde guztiekin, zure aizari horatzak hau, beti eta beti abestu. Santo, afalondoan berdin karizenturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Artzazue eta edan guztiotatik, hau nere hororaren karizarata, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere horiare. Hau da sinizmenaren eta abarik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz oroak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dauden zure eliza, eramazu behitasun osora Francisco gure eta Santuarekin, Florentzia Gertzaia Zilitzatik izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko etxarapenean, joan biduko nesetiak, engrazia eta horren dago guztiak aditzazu zeure aurpekaren argitan. Erretzakizkigoaren guztio betiko bizitza eritxe ezagun. Ongoikoaren Ama Maria Doakoaren, haren senar Jose Santuarekin, apostol Santuekin, San Miguelekin eta gizarte guztietan zure bizide izan ere Santuekin. Egin batean horrek zaitzaren, Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta horren gai, zuria eta angoikoan guztien horri, Espiritu Santuarekin batean, hoxeta aintza guztia, gizan eta gizati guztietan. Amen. Batzaileak
zuen bere bakea ematen. Begiraz, zure elizaren sinestumenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa bezala emaiozu elizari bakea, eman batasun. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zareten guztioi engraziari azken agurra egitea. Familiari gure samina honetan laguntzera eta jargoikoari bere harimaren alde erremuntzera. Iraileko bezetan, iraileko laugarren igandean ere, amabikatetan gogoan izango dugu hemen berriz ere engrazia. Eta familien partetik ere, oain elkartean, amainetakoa prestatu dute, elkarrekin egoteko behizuen guztik. Eta bukatu horretik azken, erresponsoa errezatzen.
grazia gure arrebari argi eta pagare zure etxean. Beroren alde ospatu baiteko bazko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jaun zuekin. Eta zure espirituarekin. Zaintzatela jaiteko guztiadunak, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren batean.